Mugikortasun iraunkorra lotura asko dauka bizikletarekin. Bizikleta da hirian transporterik garbiena, azkarrena eta sozialki hedatuena. Zeintzu dira CO2-aren emisioak jeisteko egin behar ditugun gauzak. Garraio publikoa oso garrantzitsua da. Bizikletak bere limitazioa daukaz distantzietan, bizikletan mugatzen dugu hiri barnean eta hurbil dauden herrien artean mugitzeko 5-10 kilometroko distantzietan bizikleta aukera ona da. Erik ez du botatzen eta osasuna, espazioa eta beste hainbat gai hobetzen ditu kotxearekiko.